Ez dira nahi eta ala eseri, baina nire alboan dauden bilei pentsatzeko esan behar diat. Oiana eta irazu. Abenduan, etorriko zaigu Euskaraldia. Azken kalera binera datuek, aurten egindakoek, elgarrenan ere gero eta Euskara gutxiago egiten dela gutxi dute. Aurren artean hor nunbait, gazteetan erdiak egiten du Euskaraz, eta handik gora, espainola edo gazteleren nagusi. Zue biok, gurasoak zarete. Euskaltzaleak izan zarete. Egarrin, trago bat hartzen ari zarete, eta ondoko mailan entzuten dituzue, zuen semen erabea eta bere lagunak isildu gabe espainolez. Oiana zu altxa eta zerbait esatekotan zaude. Jesus Marik ez erantzuten dizu. Obedela ez sartzea. Abenduan etorriko da Euskaraldia. Euskararen kale erabilera aktibatzeko buruz. Azken datuek erakutsi dute elbarrenan ere gero eta Euskara gutxiago egiten dela. Aurretan hor nunbait, nahiko ondo. Gaztetan erdiak egiten du Euskara eta handik gora gaztelera da nagusi. Oiana eta Jesus Mari gurasoak dira, euskaltzaleak izan dira, egarrin trago bat hartzen daude eta ondoko mailan entzuten dute beren semen erabea eta bere lagunak espainolez. Oianak zerbait esan nahi die, aldiz Jesus Marik esaten dio obedela ez sartzea. Nera bezaro garai horretan nasten da hainbeste zentzun. Egin euskeraz esaten diot eta arksimas erantzun. Nik euren gara joan nahi eta zuk diozu etzaiekun. Baino izango dezu bazuke, oien jarrera nahi ez baina entzun beharko genuke. Ez harriaren kontrako adina ez alda 15 urte, txoro baizea pasako zaie eta euskeraz egingo dute. Baino gure kuadrillan sarri erderaz gabiltza. Euskeraz ondo ez dakitenen aitzakia da baldintza. Ta gure aurrek heldu nahi hortan erderaz lehenengo hitza. Babainik ere nahiago nuke gero aldatuko balitza.
Lehen beti euskeraz ari zen Mikel, eta aldatzean garaiz. Inglesera eta gaztelerara pasatzen da mina doaiz. Neri hitzoiek entzute hutsak sortzen ditorren beste gaitz. Erderarekin izatekotan hain belarri prestaenai. Ta telebistak bere dirutza du erderazko katean. Prentsan erdera nagusi dago ta euskera apartean. Politikoek ere tankeran ikusleike bat-batean. Zu horiekin kezkatu zaite utzi umeak pakean. Baina hortara zer bultzatu duen jakin nahiko nuke nike. Musikan eta euren kulturan inglesa baita elite. Euskara eskola eta gurasoak autoritatea simple. Zer egingo da euskeraz nola jolastu ez badakite. Jolasten ere asmatu behar horretan bidea hartu. Baino terreno peligrosotan ez alda hobe ez sartu. Gero saioan aizen bat ume hori ere gogoratu. Ez dagoenaz kexatu ordez dagoena baloratu. Guk erakutsi diogun dena ziur ez dula antzia. Baino euskara zeri lotzen den bada bere garrantzia. Ezin du izan gure keja bat herrita doinuz jantzia. Euskarak bizi tresna behar du eta ez militantzia. Egon daizula horretan ere pentsatzen den nahiko berdin. Zuk eta biok egina dugu makinatxo bat alegin. Baino asarre sumatzen zaitut ez zaude oso atsegin. Proposamen bat